kotzuek kolorez betetako artea. Nik aukeratu gotez pintxode batzu zeuedi asaltzeko edo bizitzi. Frida. Magdalena del Carmen Frida Kahlo Calderón, Mexikon jaio zan 1907 da 57 urte hasi izan. Bizitza latza eduki ban, ze polio gaixotasune pasau banda, 18 urteaz tranbia istripu handi baten ondorioz elbarri gelditzu zan. Elbarri gelditzutako noien honi balez, pintxetan hasi izan da, famatu izan. Frida humorez eta rebelde izan da, beran kuadrutan kolore bizi zeniz nagusi. Hau da Fridan argazki bat, haue Frida sustrai batzun azpizen, da hau Frida beran buru esatzerik. Van Gogh. Vincent Van Gogh, 1853ko martxoen 30 jaio zan, Sundet Brabante septentrional. 6 anaizetatik anaiza izarena zan, ze beran aurretik jaio izan anaizi hilde jaio zan. Pintxetan hasi zanin artelanetako maixuk inoz margoladik profesionala ezala izango esaten nintzen, baina berak ez banetzen. Ezan bedan bizitzan ospetzuein, askanik Van Gogh sodatu izan da bedan, eta itxu daudize bedan koloreri guztokuena edan eiban. Eta bedan eskerreko belak bai eiban. 1890 hogeita hamazazpi urteuko zala hile izan, hildakun ospetzuein izan. Hau da Van Goghen kuadro bat da agertzen da lodontzi bat, da Van Goghen berak egindako autorretratu edena. Sorolla. Joaquim Sorolla, 1863ko otsailin 23 jaio zan Valentzia. Berak 2 urteuko zala, bedan amata itxeik zin. 1879 pintxetan hasi zan arte ederretako eskola. 1880 sillarizko medaia bat lortu ban beran modo acechando a la ocasión de su engarza kuadrua itxik. Berak kuadrutan argize primeran adieraztu lortu ban. Sorollak medaia asko lortu bazan. 1923ko abuztuen 10 izan bedan etxin zeuela. Hau da Sorollan kuadro bat agertzen espiandua ondartza. Hau da Sorollan kuadro bat itxasu atxekin agertzen da. Hau berak egindako autorretratu. Picasso. Pablo Picasso, 1881ko urrizen 25 jaio zan Malagan. 8 urteuko zanetik pintxetaban. Picasso oso famatu izan. Primeran margotze banda. Kuadro asko da izan, baina Euskal Herrizen famatuena Gernikako bonbardaketin kuadro da gaur egun. 7 metro eta 77 zentimetro luzee da 3 metro eta 59 zentimetro altue da delkoz kuadro honek. 1927 eiban kuadro, eta bertan Gernika bombardeatuta eta Gernikarrak ies eitzen agertzen diz. Hor, kuadro hori Madrideko Reina Sofia museum da. Picasso 1973ko apirilen 8 izan, frantzesan 91 urteko zan. Hau da Picasso egindako kuadro abstrakto bat, agertzen da herri bat palmerakin da. Hau da eiban Gernikako kuadruen, hau da bedan argazki bat. Hau da Sorollak egindako kuadro bat, handra batzuk agertzen izkosten, lau Picasso kuadro abstrakto bat agertzen da neska bat muñeko bateaz. Hau da Fridak egindako kuadro bat, da neska bat agertzen da uniaz. Autorretrato, ulertuzu zerran autorretrato? A ver, Miguel aquí.
Esan. Beran buru pintxatu. Entzun duzue? Entzuzu irati, beran buru, beran irudixe pintxetia da, autorretrato. Zer. Pintxura nore sortua zen. Sortu pintxudak. Ostai. Pintxudak ia nore sortu bat. Zer. Zer. Nore di. Nore di, bai, pintxo de profesionala izan zen. Zer. Medaia asko, ustai. Ustai, asko. Ze honek, baina. Honek. Honek beran bizaren bapes, baina gero hildakuen famatu izan. Zein da zuri gehien guztuko batzuna, hortik danetatik? Ustai. Zein pintxetin dela hobetuen pentsatuz du? Dana usteteat azken diri. Danak? Ustai. Soro jabe usteteat, hemen pintxetin gabe. Da Van Gogh bai, da dana. Zer. Pintxura sortiatu. Bai. Zer bezan dut. Zer. Pintxura sortiatu. Zer honek. Espaltzatzera. Nik hori karion, neukindako kuadro. Hala! Zelako politxe, aber erakutzi? Ja. Ostras! Gaiz! Ze polita! San polita! Polita, ez da, garazi! Oleu. Pintxaute. Zein duzu, beste marrazki batetik kopiatu, Bai, beste batetik apizun nagoen. lehenengo akartzen abio duzu edo Bai, ez lehenengo holan gauza bat dutzen da. Ikantza. Bai, ikatza. Arkatzezko arkatza. Bai. Bai. Ikatzeko arkatzaz margotu duzunean, gero? Gero oleuek. Oleuek bete duzu. Bai. Naztik eta egiteko, zendo? Esplika pixkat. La... Hori berdi hori zerren, ze kolorera dirizuz berdi atateko? Urtineta hori zen. Da berdita hori zen urtineta hori zen. Horitzeko denbora asko behar duzu, bere izan duzu, edo? Hau itxeko. Bai, pregun. Nahiko. Ordu abiar dira ez da, Bai. komandora zitxeko gako. Hau hori nagoen baina, pintxudan egoten nintzen nik. Ja. Pintxudan apuntu nintzen da nintzen nagoen. Lur? Lekitxon pintxudan. Oso baina ja ez da dituten, Ese montaña muy Ni mireneaz. Ah.